Barkatu, ongitorri berriro, ikusiko zenuten mutututa nengoela. Ongitorri berriro, eta orain bai, sartuko gara humanitate digitalen gaian eta saltza aberats honetan. Lehenengo bloke bezala sartu nahi izan dugu gai atipiko bat agian, humanitate digitalen inguruan hitz egiten denean, beti agertzen edo beti lehenengo planora ekartzen ez den gai bat. Barkatu arazotxo bat izan dut. Sorkuntza, artea eta teknologiari buruz hitz egitera goaz, eta horretarako Irati Urrestarazu, Sahatza Jauregi eta Martin Etxauri izango ditugu gurekin. Agian ezagunagoak egingo zaizkizue haien izen orde edo haien alter ego artistikoengatik. Haiek dira Okela Sormenlantegia eta Txo edo Elur Maluta bezala ezagutzen direnak. Hau izan da, eta izango da, lehenengo blokea, eta esan dizuegun bezala, esperimentazioa egiten ari gara, beraz, ikusiko duzuena grabaketa bat da, ez da gaur zuzenean egingo dugun zerbait, aurreko astean grabatu genuen, eta ikusiko duzuenez, arazo tekniko batzuk ere izan ditugu. Arazo teknikoena eta teknikaren mugen gaia, teknologiaren testura eta ehunduraren gaia, debatean bertan ikusiko duzue. Beraz, egin dezakedan honena da, ni isildu eta gure islariei plaza ematea. Eskerrik asko. Bueno, egunon guztioi, ongi etorri denoi, Humanitate Digitalak Euskal Herritik jardunaldiaren lehenengo edizio honetara, eta lehenengo edizio horren barruan, lehenengo solasaldira, gaur estreno baten barruan, estreno batean gaude. Gaur gainera ez da gaur atzo da, hau ikusten duzuenerako astebete igarota egongo baita, eta gaur gurekin, hau da atzo, Okela Sormenlantegiko Sahatza Jauregi eta Irati Urrestarazu ditugu, eta Martin Etxauri Sáenz de Murieta edo Txo, bezala ezaguna. 2008ko edizio hau, ireki nahi izan dugu sorkuntza, artea eta teknologiaren trinomio horri ekinez edo haien arteko harreman horien inguruan eztabaidatuz, ezta? Irati, Sahatza, Martin, ongi etorri, HDHO 2008 honetara, eskerrik asko, gonbidapena onartzeagaitik eta hemen egoteagaitik. Eta behar bada lehenengo galdera bezala edo lehenengo irekidura bezala, eskatuko nizueke, nortzuk zareten zuek aurkezteko, zuen ibilbidea edo sorkuntzaren ulerkera saltzeko, eta bueno, agian nortik hasi gaitezke. Zer da Okela Sormenlantegia, zertan aritu dira Irati eta Sahatza, nor da Martin, nor da Txo, zer da Elur Maluta, zuena da plaza. Bai, bueno, Sahatza eta Irati gara, ez? Euskal Herriko, bueno, artistak biak eskulturan instalazioan aritzen garenak, eta biok osatzen dugu Okela, ez? Dela, Euskal Arte garaikidean lan egiten duen espazioa, ez? Arte plastiko eta bisualak, gehien bat erakusketak eta erakusketekin lotura eta artistekin berbaldiak, ez? Ezakit artisten elkargunen moduko bat, ez? Eta ezakit. Bai, bueno, fiskoki Bilboko San Francisco auzoko Araite izar bat da Okela, pixka bat erremodelatua dagona, baina mantentzen duna izan zanaren izaera hori. Eta, bueno, da espazio bat 150 metro karratukoa, oso modu partikularrean banatuta, eta orduan, bueno, da leku bat, nun gauzak gertatzen dian, batez ere hori Iratik ondo esantun bezala, gehien bat erakusketetara zentratutako espazio bat, eta bueno, ere bai nahi duna edo funtzionatzen duna Bilboko kontekstuan, elkargune bat bezala, eta artiston eta artistak ez direnen arteko elkargune bat bezala. Batzutan gustatuko litzaiguke igual ez zaiz zentratu egotea artistako komunitatean, baina bueno, oso kontestu endogamikoa dela, eta hortaz hortxe gabiltzala, ez, beti saiakera horretan. Bai, Martin,
Vale. Aurkeztuko diguzu zure burua? Bai, bueno, ni hori. Martin Etxauri zen edimurita naiz, txoez izenez ezagututa gehiago, artista naiz baitere, esan genezake, eta beno, gehien bat medio berriekin eta teknologiarekin eta horrela lan egiten dut, normalean natura ere beti erdian dela, eta bueno, aipatzen zenuen Elur Maluta hori, da nolabait nire etxea, ez nire momentu jakin batean uste nuen nire proiektuek etxe bat edo behar zutela, nik asko ibiltzen naiz ikusentzunezkoekin eta zuzenezko ikusentzunezkoekin baitere, eta bueno, azkenean ez hitzaidan iruditzen, azkenean izan zen ere webgunean jartzeko egunean eta jarri beharrean nire zera propio bat, nire izenakin ez dakit zer, nola beti azkenean proiektuak eta jendearekin ziren eta horrela, bueno, nola baiteko, ez dakit produkzio etxea edo estudioa edo halako zerbait, ez hori litzateke Elur Maluta. Ni, bueno, arte erretan ibili nintzen, gero pixkat artea utzi nun horralde batean, baina bai hasi nintzela bideoi hartzaile moduan edo bideojokei moduan, eta bestetik diseinu grafikoan eta webgintzan eta hori, eta nolabait bi jarduera horiek gero markatu dute asko berriro nolabait bueltatu naizenean artera, nolabait esateko, gauzak egiteko moduak edo ze gauzak egiteko moduak, ez batetik ordenagailuekin eta teknologiakin erlazio oso estu bat eta interes baitere oso estu bat, eta, bueno, ikusentzunezkoekin eta zuzenezkoarekin eta pixka bat bapatekotasunarekin baitere erlazio bat, ez? Ez dakit, niri tresna edo lanabes aldetik teknologiak interesatzen zaizkit, baina ez bakarrik agatik edo, ez, bueno, edo azken hori erabiltzeagatik edo, baizik eta haiek ere izan daitezen gai proiektuetan, ez? Orduan, bueno, azkenean ez da bakarrik teknologi berriak edo erabiltzea hori agatik ez, baizik eta pixka bat haien inguruan baitere hausnarketa bat egiteko, eta pixka bat haien mugak edo ahalmenak edo arriskuak edo baitere kontutan izateko eta pixka bat guzti horiekin lan egiteko. Bai, nik uste dut kokatu duzula ja gaur solasaldi honetara ekarri nahi genuen elementu potenteetariko bat, ezta? Sortzailea eta tresnarena, ezta? Bueno, zuk apuntatu dituzu ja gai batzuk, baina hemendik aurrera libro utziko zintuzkatet zuek hitz egiteko nahi bezala, ez? Sortzaileak, tresnak, non hasten da, non amaitzen da harremana, imaginatzen dut, artearen ikuspegitik, hau ez dela atzo goizean hasi zen kuestio bat, txok ja planteatu duzu, ezta? Tresna gai bezala ere, nola ikusten dituzu elementu hauek? Bueno, hori ez, guke pixkat hau prestatzen ari ginean, lehenengo etorri zegun ardura edo definitzeko gogoa edo nahia, edo behintzat hausnartzeko gaia izan da hori, ez? Zer dan tresna, zer dan teknika, zergaitik izan behar du, zergaitik ulertzen dan tresna igual mundu digitalari atxikia egon daiteken uniberso elektroniko eta guzti hori, ez? Eta nun gelditzen dian hor, bizita guztian hor egon dian tresnak arteara hurbiltzerako garaian. Bai, gero tresnak ere bai hitz egiten dugunean, tresnak zer fisikoa izango balitz bezala eta tresnazken finean edozein baliabide izan daitekeela, ez? Hor egon gara nola zalantza guzti horretan izan alden bezala tresna bat, liburu bat edo egunerokotasunean ditugun elkarrizketak edo dendenakoa, ez? Azken finean tresna ezakit baliabide bezala ulertuta, ezakit norabaitera heltzeko edo zer lortzeko edo egiteko baliabide bezala ulertzen dugulako, ez? Eta bai, ezakit gero ere bai komentatu dugu pixka bat bai tresnaren inguruan bueno, karri dugu gogora, liburu batean Harmanen liburu batean, ez, nola aipatzen zuen la herramienta rota, ez, eta
berak nola komentatzen zuen ere, tresnaren kontzientzia edo erramintaren kontzientzia hartzen genuela apurtzen zenean, ez? Edo erabilera jakin hori tresna hori sortu izan den erabilera hori egiteari uzten dionean, ez? Edo funtzio hori, guk ere bai eman diogun funtzio hori egin ezin duenean edo orduan, ez? Eta ezakit izan kontzeptu bezala ere bai interesgarria iruditzen zaigun ere bai erraminta edo tresna jorratzeko, ez? Bai, ezakitxok zuze hausnarketa daukazu. Bai, ni ados nago esaten duzuenarekin, lanabesa edo tresna, inkluso teknologia bera, ez? Egun biltzen dugula nolabait, erabiltzen dugula askotan teknologi berriekin eta horrela, baina teknologia berez, edozein lanabes edozein gauza badela, ez? Pintzel batzuk eta olio batzuk ere teknologia direla. Tresna direla, eta aipatzen zenuten hau ere nolabaiteko beste edozein baliabide, ez? Bueno, hor eztabaida dago, baina momentu jakin batean esan dezakegu hizkuntza bera ere teknologia dela eta tresna bat dela, ez? Nolabait gizakia fizikoki edo denetik kanpo, ez? Edo orduan bai planteatzen den pixka bat batzutan erdi dikotomia hau artista eta tresnaren artean nik uste dut berez ezin dela dikotomia moduan planteatu, ez? Eren kasi hori hitz egiten dugun, txikitatik hitz egiten ikasten dugunetik baina azten gara tresnak erabiltzen edo gauzak erabiltzen eta artea ez dakit, esan dezakegu artea igual historia aurrean hasi zela, ez? Eta historia aurrean ja teknologia, artearentzako teknologia asmatzen eta tresnak asmatzen hasi ziren eta orduztik ja horren erabilera egiten hasi ginen, ez? Orduan ez dakite, nik uste dut hori, batetik ezin dugula bereiztu nolabait, ez? Ezin dugula, gizakia bere izate honetan, nik uste dut, kasi denerentzako erabiltzen ditugula tresnak, ez? Egun ere erlazio batean ere tresnak erabiltzen ditugu, ez? Inteligentzia emozionala edo esaten den guztia hau ere, horiek tresnak dira, edo, ez? Eta askotan zuk erlazioetan edo pentsatzeko baitere tresnak erabiltzen dituzu eta horrela. Eta buruan neukan zerbait. Aipatzen zenutena justo erramenta apurtuarena, ez? Eta pizkat presentean hartzen den horretan. Zakit nola ikusten duzuen, baina nik uste dut igual artea egiteko garaian edo artisten pizka bat jardueran, igual, kasi beti gara kontziente horretaz, ez? Osea, erramenta apurtu horren kontzientzia hartzen dugula, apurtzen denean eta bere lana egiteari usten dionean, ez? Kontziente hartze hori nik uste dut, nolabait artean beti garela kontziente, ez? Hori, barkatu, horrek gehiago balio duela, igual, eguneroko edo beste nolabaiteko eginetan, eta artistok nolabait beti gabiltza lanabesanen kontzientzia horretan, ez dakitzu lehen adibide bera, olioarekin eta pintzalarekin ari bazara, nik uste dut, olioarekin pintatzen duena, olioaren izaeraz eta guzti horretaz oso kontziente dela, besteak beste eragiten diolako, nola pintatu eta zer pintatu inkluso edo nola. Eta dakit hori ikusten duzuen, gu beti gabiltzala gehiago erabiltzen ari garen lanabesen izaeraz edo ahalmenen kontziente, ez izaten. Bai, izatez, ere bai komentatu dugun beste ideia bada, guk asko sentitzen dugula bai gure praktikan eta bai gure inguruan dabiltzan artisten praktikan tresnarekiko harremana konfliktiboa izaten dela askotan, ez? Eta askotan pilatzen dela inkluso trebezia falta, hau da, batzutan edo badagola jarrera orokor bat, nun dagoen gogo bat ondo menperatze ez dan tresna bat erabiltzeko akats horrek itzuli diezazukenari esperoan edo, ez? Orduan ere bai,
kontzientzia hori nik zurekin ados nago zentzu horretan, ez? Badago, teknologia beraren almenean pentsatzen den ideia bat, ez? Arte sorkuntzan, prozesuan bertan. Zatez, bai, ez? Beti esaten da, ez? Nola bilatzen den arrarotzen dituzten prozesuak, ez ezagunera eramaten zaituen prozesuak, eta askotan teknikak berak, bere gaitasun horiekin edo gaitasun faltarekin, tresna bera, ez ezagunaren esparre hori itzultzen dizuna, edo, ez? Ordan, zu adi egotatzea, haber zemateko gai dan tresna, ez da? Askotan, pues, incluso estiloa esaten dana, edo, bai, artista bat definitzen duen praktika, horrekin edukitzen du zer ikusia, ez da? Bai, nik uste dut gainera... Edo, esan... Zer? Oso abstraktua dan, esan detena, edo... Ez, nik uste dut ongi ulertzen dela. Uste dut, hala dela, eta gainera, hain zuzen ere, hori, ez dakit garaikidetasunarekin ere erlazionatuta dagoen, ez? Hain zuzen ere, zuk aipatzen zenun hau pixka bat tresnari bere akatsa atera nahi izate hori, ez? Uste dut nahiko... Bueno, igual guk uste dugu oso garaikidea dela eta berez ez da, ez? Baina, bueno, nik uste dut garaikidetasunarekin ere erlazioa baduela, igual momentu jakin batzutan tresna hori perfekzio edo tresnaren menperatze hori bilatzen zela eta hori, eta egun ere gutxiago erabiltzen dela. Niri behintzat, pertsonalki, asko interesatzen zaitez, niri ere askotan teknologi berriekin ematen du egiten dituzun gauzak oso perfektuak direla, ez? Eta oso zehatzak moduan, ez? Eta niri interesatzen zaitere hauetan pixka eta akats hori ateratzea. Eta nik uste dut hemen gainera oso gai interesgarria ateratzen dela. Igual gehiago hitz egiten dela teknologi berriekin erlazionatuta dela baitere artista eta tresnaren arteko kolaborazio hori, edo, ez? Elkarlan hori. Ez duten ere, zuk aipatzen zenun, berez, edo zein tresna erabilita, zuk uste badiozu tresnari hitz egiten eta prozesuari hitz egiten eta hori, ez? Hori ematen dela, bueno, tresnak berak ere ematen dizkizula gauzak, ez? Eta bideak ere ematen dizkizula gauzak, eta, bueno, nola egun hori adibidez, bueno, gogora ekarri dit ere, nik bizka nire esparruan, glitch eta movida guztiak non akatsa bilatzen den, ez? Non bizka bat ere, nik uste dut dela apurketa bat ere teknologi berrien barruan digitalaren perfekzio edo bizka kuadrikula horretatik apurtzeko, bain zuzen zuk aipatzen zenun hori akatsa bilatzearena, ez? Eta hortik adibidez sortu da, glitcharen movida guztia eta guzti hori ez dakit. Ben igual unian egonean irakurri nula Pille Jarbiren elkarrizketa bat, 2000 hortan, eta berak esatezun diskoa grabatzen ari danean, da gero jira atorri danean, da horrela, eta orduan izaten diala garaiak nun berak gitarra asko jotzen duen. Orduan, prozesu horiek eta gero, onbardula denbora asko gitarra ikutu gabe, ze bestela oso trebea bihurtzen da, eta trebetasun hori zitzaiola interesatzen. Orduan, gero ukitzen, barbetxo periodoak bezala ditura, gitarra zinu ez da ikutu, bakizu, onegia gitarra jotzen da, orduan, hori gogoratzen ez irakurri nula, eta asko pentsarazi ziala ere bai, ez? Hori, tresnarekin daukagun harremanean. Hor dago nola teknikaren erosotasuna, ez? Azken finean erosotasun horren aurka joatea bezala, erosotasun hori zehozerren galera bat izango balitz bezala, ez? Uste dut hor. Ezakit, bai tresna bat edo teknika bat, azken finean tresna bat dela ere, ezakit, teknika bat perfekzioan erabiltzen duzunean, azken finean automata moduan bihurtzearen nire ustez pixkat hor dagoela, ez? Agian sorkuntzarek egun edo sorkuntza nola ulertzen dugun pixka bat arazoa edo teknikarekin, ez? Gero bestetik ere, eta zuk aipatu duzun glitcharen ideia hori hortara itzuliz ere,
Gero horre egon daiteke trampa bat, porque ere badago akatsaren estetika konbentzional bat, ezta? Eta badaude espazio komun bat, aman komun batzuk nun ulertzen den akatsaren espazioa dela, baina eroso egiak dira eta instituzionalizatu egiak daude ja igual akats izateko, ez? Orduan, esan nahi dut, glitch bat filtro bada, ez? Osea, glitch bat bada, orduan, izan daitekela ere bai, como tramposoa bezala, ez? Bai, berez, hain zuzen ere glitzaren adibidearekin hori guztiz gertatu da, ez? Nolabaiteko instituzionalizazio bat egon da, eta batean filtroak dituzu, edo After Effects edo alako programetan ja pluginak dituzu non glitzak sortzen dituzten, ez? Nolabait, estetikari emateko, eta batean zabaldu da, eta ez daki zein artista mainstreamen bideoklip guztitan hasi da gertzen, eta bueno, ja nolabait instituzionalizatu da, bai, hori gertatzen da, dudari gabe. Ez da. Zuran ez da izango. Hau izan da, adibidez, zuzenekoaren glitch bat. Bai, esplikatu, Bueno, esan behar dizuet oso gai interesgarriak ikutzen ari zaretela, pospozik nago, belarriekin txaloka, artetik aratago doazen gauza asko aipatzen ari zaretelako, ez da? Igual beste aitzaki bat emateko jarrai dezazuen zuen solasaldiarekin, igual ja teknologiari apur bat erreparatuta, bi alde agertzen dira beti, ezta? Aho biko espata bezala hartzen dugu teknologia oro, ezta? Sormenari dagokionez, ikusten dituzue argudioak sormenaren posibilitatzaile bezala, ikusten dituzue argudioak sormenaren mugatzaile bezala, nondi mugitzen zarete? Teknologia mugatzaile edo? Ez posibilitatzaile mugatzaile bezala. Bueno, eske, a ber, zaila egiten zaitik teknologia zari garenean, lehen egon garenean hitz egiten ez, posibilitatzailea teknologia erabiltzen dugu gauza guztietan, sormenerako eta bueno, mugikorrak eskuan ditugun momentutik edo zakit sorkuntza prozesuan teknologia denbora oro dago gure ezakitez, baliabide bezala. Orduan alde horretatik, ematen digun gaitasuna, edo eskaintzen diguna, eta momentuko eskaintzen digun gaitasuna ez, sare sozialekin ere, nire ustez horre kriston aukerak eman dizkigu, ez? Zabaltzen edo edapenerako ere, bai, ez? Gero, sartzen bagaraia teknologia sorkuntza, ezakite, arte interaktibo edo mundu horretan ez, beste hor bai sortzen zitzaigula guri beste kontraesan batzuk, ez? Hasita, ze arriskutsua iruditzen zitzaigun arte interaktiboa deitzea teknologia dekin sortutako edo arte espresioei, ez? Arriskutsua iruditzen zitzaigula zeren kuadro batek berak ere bai interaktibo izateko, interakzio bat eragin dezake, ez? Eragile izan daiteke, ez? Orduan, bazirudin, hori, ez, teknologia berriekin hasi zanean artea egiten hori, iraultza bat izango zala, eta bere hortan zehozer izango zan bezala, eta ustet denborarekin, agian da ere bai, guk bizi dugun errealitatean, eta gure kontekstua orokorrean, kontestu bat, garrantzia asko emate zaiona, errealaren esperientziari, materiarekin da materialarekin, bateko harreman horri garrantzia emate zaion nik uste testu inguru badala, ez? Orduan, nahi hitzaitu iruditzen pika frakasatzen indula, net art deitu izan zitzaion, guzti horri, ez? Bere garaian zirudila, hemen, izango zara, hori, ez? Ismo berri bat. Eta hori, ez, beti esaten dana teknologiataz. Ondo dago, baina beste zehozerren zerbitzura dagoen bitartean, ez? Beste zehozerretarako medio dan bitartean, eta ez helburu bat dan bitartean bere hortan edo.
Eta pixka bat iratik esatezunera itzuliz, bai, ez, badirudi, gauzan astutzen nahi, baina, bueno, nik uste dena zaku gantzekoan dagoela. Bai, ez, sinistu izan dela, artea bere hortan, arte garaikidea edo berdin zain, modernitatea inaccesiblea dela ikusle estandarrarentzat, orduan ikusleak zeo zer egin behar dula artelan horretan, artelan horrek zeo zer itzultzeko ikusle hori. Eta zeo zer egite hori askotan izaten da edo ikutu botoi bat, edo jarri hemen da zure argazki bat horra salduko da, edo hau da, interakzio nahiko mugatu bat, orduan, nik horren aurrean nahiago dut. Osea, hemen eta hemen artean, bi mugatxo hauen artean, baldin bada niri interakzio espazioa, nahiago interakziorik ez egotea eta libra izatea artelan batek eragin sakon bat egiteko edo para que no me afecte nada edo, ez? Baina... Bai, teknika eta esperientzia estetikoaren arteko nola, ez? Teknikak ez gainditzea esperientzia, ez? Ikusle batek edo sortzaileak berak ere bai duen edo sortzen duen esperientzia, ez? Ezakit, osea... Bai, ni, esan duzuen moduan pixka bat leku danetara jaten gara, eta nik nolabait esateko ari garela egin batean gure burua kontra esaten edo, baina arrazoiz, zeren gauza nahiko komplexua da, eta gauza aldibitakoa da, ez, lehen ere hitz egiten genuen, nola tresnarekin edo erlazionatzen ginen, eta usten genuela tresna eta prozesuak berak guri zerbait ematia, eta horrekin batera garatzeko proiektua edo artelana edo dena dela, ez? Eta nik uste dut hain zuzen ere hor ari garela baliatzen nolabait izateko tresnak ematen dizkigun mugak ere, ez? Orduan, galdera bueltatzeko, etxak egiten zuen galderara bueltatzeko, klaro, teknologia lehen aipatu dudan bezala, teknologia beti erabili izan dugu, ez? Hasieratik artearekin erabili izan da, eta batetik errasten dizkigu gauzak, eta bestetik mugatzen dizkigu. Orduan, hori nik uste dut ekin ezina dela, ez? Baina ari zinetela ere guzti hau esaten interaktibitateaz eta guzti honetaz, eta etortzen zitzaizkidan burura, zeren hori gainera erlazio asko daukat nolabait mundu interakzio eta gauza interaktibo hauen mundu bat dago, arte munduarekin relazionatuta, baina baitere arte mundutik pixka bat ez dagoena oso sartuta, eta ni nago pixka bat kokoteraino ikusten artistak egite dituztela instalazioak ezkenean direla hori. Joko simple eta oso, ez, hori, aipatzen ari zineten instalazio interaktibo horiek, non zu bazoaz jartzen zaren kamera baten aurrean, kamera hartzen zaitu, orduan egiten du beste irudi polit bat zure siluetarekin edo zu mugimenduekin, edo zuk esaten zen una salatza, ez, joan, botoi honi eman, beste aukitu eta halako guzti horiek ikusten ditut esaten dut. Eta zer, osea, teknologi horren demo polit bat egin duzue, eta orain goazen eta aplikatu dezagun artelan batean, ez, niretzako artelanak izan behar dualako, nolabaiteko mami bat, ez, hori ez sartu gaitezke, eta pixka bat galdu, baina bai, ezakit uste dut, ez labaingarria, baina bai, teknologiak eta tresnak albidetzen gaituzte, mugatzen gaituzte, nik askotan ez dakit, askotan proiektu bat egiteko askoz ere erosoago nago mugak ditudanean, edo, ez, bertsolari bezala gaia jartzei zutenean. Jartzei zutenean, ni ez dakit, gauza batzungatik ohituta nagolako, edo ala naizelako ni edo, baina askotan muga horiek emate dizute batetik aitzakia pentsatzen hasteko, aitzakia lanean hasteko edo bidea bilatzeko edo guzti hori, ez? Orduan, bai uste dut
mugatzen gaituztela, baina, bueno, gurean dagoela ere, muga horiek erabiltzea eta pixka bat, bueno, bai, hau gizarte mailan teknologiak ari direla nire ustez, bueno, sarraski pixka bat egiten, baina ez dira teknologiak, dira teknologi horien atzean dauden korporazioak eta nola, eta bueno, eta gobernuen, bueno, laguntzaz eta hori, baina gu arte egiteko ordu horretan, bai, mugatzen gaituzte. Ni gogoratzen naiz, ez dakit, diseinu munduan adibidez eta, hasi zanean frija, bueno, ja, urteak dira. Zabaltzen, argik ikusten zenula, ez? Jode, zelan dagoen egina frijanekin, zer Photoshoparekin, zer bestearekin, zer, ez? Eta momentu jakin batean, ni gogoratzen naiz hori gaizki ikusia zegoen, ez? Zegoen gauza bat esaten zuna, zuk erabiltzen ari zinen tresna hori ez zela agerian geratu behar zure lanean, ez? Nik ez dakit hau gehiago zen igual ilustrazio mundutik edo arte garaitik edo arte mundutik ez naiz oso ongi gogoratzen, baina eta gero pentsatzen jasten zara eta esaten zu, bueno, hori ezinezkoa da. Osea, olioz egindako kuadro bat ez du zertan watches egina eman behar edo egun ere gertatzen da, nik grafika generatiboa sortzen dut, hori programatuz egiten duzun, bueno, irudiak eta baina programatuz, gauza interaktiboak eta egin daitezke, interaktibo, bueno, zeren egin dezuen beste hausnarketa hori ni bat nator, pintura bat ere eta eskultura bat orduan hor, pizkat, bueno, terminologiarekin ja enredatzen gara, baina, bueno, hori, programazio hizkuntzakin ere egun gertatzen da, zuk ikusten duzula arte generatibo pieza bat, eta esatezula, hau prozesinakin egina dago, nik prozesina erabiltzen dut, ez? Prozesinakin egina dago, edo VVV beste programarekin, edo Touch Designer beste programa horrekin, ez? Batzutan gai gara jakiten zer dagoen horren atzean. Niri hori, egia esan nik ez daukat oso garbi, zein da nire iritzia, baina uste dut ere problematika hori dagoela dela, somatzen dan edo ez, zuk erabili duzun tresna hori. Zakit hori nola ikusten. Ez interesgarria da, ez? Ia da, nik ere nabaritu dezaket edo ulertu dezaket hori, ez? Tresna isiltzeko hori. Behintzat, momentuan, claro, porque gero gertatzen da, modekin gertatzen dana, ez? Urte bat pasatzen diala eta badagoela romantizazio prozesu bat teknika horrena, baduela urte batzuk pasatzen bezala bideo pila batek zaukatela Super 8aren filtroaren imitazioa, eta orain, ia bideoklip guztiek badirudi VHS-arekin. Daude Canon D7-arekin eginda, ez? Bai. Dago garai bat, nun berreskuratzen da, baina, bueno, hori da, produktu kulturalek bizi duten prozesu naturala merkatuaren logikan da guzti hori. Eta ni gogoratzen naiz, zuegatzuzte, orain program de Bolexek ETV 3-rako egin zitu nolako dokumental sorta batzuk. Bai. Orain izena izan zutenak, ez da? Ni gogoratzen naiz, orain hasi zanean, zehala hori, Canon de bosta, eta guzti hori hasi zianean, hau da, argazki kamarak hasi zianean modu masibo batean bideorako erabiltzen. Eta, bertan ikusten ari nintzanean, gogoratzen nintzen, pentsatzen nula, hau hemendikan urte oso gutxitara, ikusten nintzen, ari nintzen bitartean, ari nintzen bere obsolescentzian pentsatzen. Esaten nun, hau hemendikan urte oso gutxitara, tipo urte betera, ja izango da iruditz arkitu bat. Ze dauka, medioa presentegi dago. Modu horretan grabatzekoa zaukatenan, zeuzarren fokatzen, ezakitenik ez dut foko aldaketa hori eta. Como usuaria, eta hori ez, enfokatua eta beste guztia desenfokatua azaltzen den, optika jokoiek, ez, gogoratzaiz, hori pentsatu nula. Eta hori horrela, ideia hor gelditu zen, eta duela gutxi, gogoratu nintzen horretaz, eta jo nintzen, eta nahieran era, bakarrikan, ziurtatzera, pentsatu nun hori ala zan edo etzan.
Eta zitzaiten iruditu hainbeste zala. Ez zitzaiten iruditu hain determinatua zegoela, momentuan pentsatzen un bezain beste. Segia da jarraitzen direla erabiltzen zaizu. Hori Objetibo beraiek, ez? Esan nahi dut, hor egon zen justo pausu hori zuk aipatzen duzuna, zala, bideokamarak zidan, eta argazki kamerak zituzten beste objetibo hauek, eta argazki kamera objetibo horiek bakarrikan erabiltzen ziren zinean, baina ez bideoan, ez? Eta orduan, hasi ziren erabiltzen bideoan baitere, orduan jende guztia zuk esate dezuna, ez? Hasi ziren egiten desenfoke hauek. Pixka bat kortinilla moduan, kasi, eta zentzu horretan, ez? Baina, klaro, jarraitzen dira erabiltzen, gero, egonda beste aldaketa bat, non ja, jende askok ez ditu reflexak erabiltzen, baizik eta ja, berriro bideokamara izatera pasa dira, baina jarraitzen dituzte erabiltzen beste objetibo hauek. Ez, emate dutelako, abantail batzuk, eta baina egia da nik uste dut ja ez dela horren beste erabiltzen, ez? Zeren, zukatetzuna, momentu horretan hartu zen justuki hori nahiko, gauza estetikoa bat zen batetik, eta bestetik zen gauza bat baitere, ikusi zela nabez erabiltzen ari nahi zen, ez? Horretan, nik uste dut dela, hori hartzen dela, gauza, ezaugarri konkretu bat, eta gero esplotatzen da kasi lehen esan deguna glitcharekin, eta horrela, ez? Eta betu esaten zuna VHS-a ikusten da, gainera, ez da VHS-an egina. Zango baldit, bueno. Baina, nik uste dut, azkenean hor badagoela tensio bat, ez? Eta askotan gertatzen dela baitere, igual arte munduan erabiltzen den zerbait gero pasatzen danean beste merkatura edo zukezaten duzu moduan gero ja zabaltzen da hori, lehen esan duzuna, moda sortzen da, eta ja nolabait badago pixka bat hor, ez dakit abuz, erabilera ero bat, ez? Bai. Baina, gure erabileran nolabait, nik lehen aipatu dana, uste dut, nik behintzat orain, tresnak, ni behintzat nire kasuan oraintxe berean, nahiko sartua nago, zuk lehen zatsa esan duzunarekin dela, erabiltzen dudan teknika edo tresnak ematen didana erabiltzera, bai? Eta batetik, ustea nolabait, ari, bere akatzaketa izaten, entzutzen ere, zera propio horiek ateratzeko, eta pixka bat tresna eta prozesuak ere hitz egiteari, ez? Uste dut, artean askotan ere, batzutan, badala baitere prozesutaz eta tresnetaz eta lanabesetaz hitz egitea, ez? Eta niri behintzat pertsonalki harrapatzen hau momentu batean non gustatzen zait, eta orduan ematen dituen muga horiek, zakit horren muga bezala hartzen ditudan edo entzutzen ere, lanabesak edo beste parte horrek aportatzen duen zerbait bezala, ez? Ni adibidez asko ibiltzen naiz orain gauzak fotogrametria izeneko teknika batez eskaneatzen, 3D eskanea egiteko teknika bat da, baina zuk argazki arruntak ateratzen dituzu eta gero ordenagailuak prozesu batzuk ez dakiz zer, eta askotan prozesu horietan sortzen dira gauza batzuk, formak eta gauza arraruak, ez? Eta orduan, klaro, nik bapatean bakarrikan, ez, prozesua egitearekin, lanabez hori erabili eta prozesua ere egitekin, daukat, errealitatean zegoen horren kopia digital bat, baina guztiz ez, zati batzuk edo behintzat, desitxuratua. Desitxuratua eta gero gainera gauza berri batzuk sortu dira, eta nolabait ni, nire lana egiten ari da. Osea, prozesua nolabait nire lana egiten ari da, lana erresten diz, gauza bat egin du, ez? Eta hor sartzen gara bestean dela, nik ere erabaki dut teknika hori erabiltzea, badaki baitere saiatu nintekela lehen esaten genuena teknika hori guztiz menperatzen saiatzen alnaiz, lortzeko errealitatean dudanaren kopia digital perfektu bat, niri hori esait interesatzen. Orduan, nik behintzat hor nago, ez? Eta uste dut, tensio hori dagoela, tresnak zenbait mugatzen zaituen edo zer ematen dizun, edo zentzu horretan.
Bai, bota. Bai, ez, nire ustez hor, esan dute, hor badago artista guztioi prozesua dela gehien interes, eta adibidez, interesatzen zaiguna edo horretaz hitz egitea, eta adibidez, okelako berbaldietan ez, beti hitz egiten dugu prozesu eta ez da horrela, baina, bueno, ezakit orain esan duzunarekin edo lehen aipatutakoarekin ere bai, pixka bat nire ustez, eta teknologiarekin gertatzen dena ez, da, bapatean, gauza bat da, zuri prozesuak edo teknika batek zer eskaintzen dizun, zer ematen dizun, eta beste gauza bat da hori izatea el fin, edo amaierako, eta uste du teknologiarekin ezakit den, edo interaktiboak deitzen zaion, edo katxarrismo hauei, ezakit hor den berriegia delako edo horrela, tresna bezala, edo oraindik dagoela hor, pixka bat askotan, zoazenean erakusketetara, edo liurat edo zer lortu daitekeen horrekin edo, eta hor geratzen dela, ez, gauza, zoazela, eta ikuste duzula nola lortu den, baina horrek ere bai, kentzen dizuna da, azkenengo edo piezarekin zuk lapurtzen dizu izan alduzun esperientzia hori, ez? Eta nire ustez hor dagoela pixka bat, niri askotan ere gertatzen zait, beste modu batera, lan bat azaldu egia dagoenean. Osea, dagoela zeo zer eman didazu egin bestel, kendu didazu aukera, nik edo arte kontzeptuala edo deitzen zaion ere bai, edo politikoa edo deitu izan zaion artearekin ere bai, hain literala denean edo hain beste azaldu didazunean, kendu didazu nire, kendu diozu interakziorako gaitasuna, lanari kendu diozu interakziorako gaitasun guztia, ez? Hor dago, eta teknologiarekin nire ustez gertatzen den gauza, zaitik niri lan batean ikustea Photoshoparekin edo prozesinarekin egin den edo niri berdin dit ikustea, esan duzun bezala, ez? Kuadro batean pintzeladak ikusten diren bezala. Ez denean hori garrantzitsuena. Osea, zaitik ni kuadro batean pintzelarekin egina egotea edo ez da kuadroa gauzari garrantzitsuena. Ez? Osea, zakita zentzen. Bai, ni bitzat guztiz adoz. Da, lehen pizkate aipatzen hori teknologiarekin egiten direla demo horiek, ez? Eta genean justo da zuk esaten zuna dela helburua hori dela, ez? Helburua dela teknologi hori edo horrek nola funtzionatzen duen erakustea eta ja hori lortzea eta jazta, ez, hau lortu dut eta horregatik askotan niri ere bat natorre iruditzen zait halako lan interaktibo hauetan eta dagoela zera hori dela, bale, tresna nola bai montatu zu sistema, horren emaiozu edukia, ez? Eta geratzen zara bizkada sisteman eta efektu horretan, ez? Etortzen zitzaidan niri ere, askotan, justo artearekin beti gabiltza, ez? Zenbat azaldu behar den, zer ez behar azalpena, batek esaten du, azalpena behar badu, ja ez da, baina gero egia saltzen baduzu, ere usten duzu hankamotz, ez? Nahi ematean muleta bat, baina usten duzu hankamotz eta pixka bat hor gabiltza, baina, nik esaten zenunarekin ados, betean, askotan. Eta etortzen zitzaidan burura justo, gauza interaktiboak egite dituzunean askotan ere, badaulela lan batzuk, non oso agerikoa da, nik botoia usapatzen dudanean, beste katxarroa jaisten da. Punto. Ikusleak ikusten du oso garbi zer gertatzen ari dan. Ez? Eta gainera nik uste dut bilatzen dela hori, eta zen pizkazuk esaten zenuna dela, erakustea interaktibotasun hori argi eta garbi dela, nik botoia zapatu, eta gero bestetan ematen da aukera dagoela, igual ikusleak, erabiltzaileak edo ez dakit oso ongi nola deitu, gauzak egin, eta gero askotan kostatzen du jakitea zertan eragiten ari den, manipulatze hori, ez?
Eta hor ere askotan eztabaida dago, nik uste dut adibide hau nahiko literalki edo grafikoki dela azkenean zuk esan duzuna, ez? Dela, ikuslegoak argi eta garbi ikusi behar du bere akzioek zer eragin duten, edo uzten diogu pixka bat asmatzen edo, claro, ez badu bat ere ikusten, orduan esaten du, bueno, hau zer, botoi honek ez du ezer egiten, ez? Eta hor pixka bat, uste dut oso agerian geratzen dela zuk aipatzen zenun hori, ez? Hori, ez didazu dena saldu, ze bestela ez didazu uzten nik nire irakurketak egiten, eta azkenean hori ere interesgarria dela, ez? Bakoitzaren irakurketa. Egite. Bueno, ez dakit ikusi duzuen, nik lehen erori egin naiz. Uste dut ez dela igarri. Bai, ez dakit ikusten hau zuen, edo ez. Teknikaren zerek nire buru ez dut ikusten. Nik galdetu nahi nizuen hartzailearen lekua zagian, ez da? Zuek sortzaile zarete, baina azken batean sortzaile izate hartzaile izan gabe zaila da, ezin izkoaz bada. Nola ikusten duzue hartzailearen figura 2020ko garai hiperteknologizatu, hiperdigital hauetan? Nik, bueno, pixkat, igual, leheno ere bai horrela pixkat pasaz komentatu detenarekin, bai iruditzen zait, agian, hori dena pantaila bidez bizi deunda eta esperientzia jasotzen ditugu garai hauetan da pandemiakin oraindik eta gehiago, eta igual ideia oso romantikoa da, baina uste dut bai baloratzen dela hori, errealaren esperientzia edo artelane zuzeneko esperientzia. Nik uste dut hori bai dela zehozer, eta igual inkluso gertatzen dana, eta aldarrian jarri behar deguna, ez? Osea, horren alde egin behar degula apostu bezala. Zatez guri iratitan eri asko kostatu izan zaigu egokitzea, egin ditugu, saiakerak esan ez, bueno, nola egin dezakegu hau egokituta garai berriei, digitalki, zabalduz, eta sare sozialetako eta webguneko ABC-a, baina haratago asko kostatzen zaigu egia esan, ze iruditzen zaigu, igual erromantikoa da, baina xarma guztia galtzen dula. Ezakit, horregon zan pandemiaren egoera guzti honetan, nola erakusketak digitalki egitearena, ezaki zer, eta izan zen geratu ginela, como mea. Baditugu erakusketak webgunean eta sarean ikusgai bezala artxibo moduan ulertuta, baina ez dugu bata bestearengatik aldatuko, ez? Zaitik bai uste dugu teknologia edo ez edo, baina bai zuzeneko erakusketan badagoela zehozer pantaila batek eskaini. Inkluso, esan ere bai, errealaren esperientzia horretan sartu daiteke ikusentzunezko bat bi hiru pertsonekin ikusteko aukera izatea. Hau da, ez da dena izan behar objektual, izan daiteke pantaila, izan daiteke digitala, izan daiteke pelikula bat, bideo bat, baina espazio batean horrek ja zehozer ematen du, ez? Erakusketa bat edo lan bat, edo artelan bat edo pieza bat, ez da bakarrik objektua bera, bai bada ere nun dagoen jarria, nola erlazionatzen den gainontzekoarekin, nola kontestu bat da, momentu bat, leku bat, pieza batek bi espazio ezberdinetan inoiz ez du berdin funtzionatuko, ezin delako. Bueno, egia da, igual White Cube horretan, igual horrek pixka gehiago hau, bai hor badagoela, baina, bueno, okela bezalako espazio bat, nun espazioak duen kriston presentzia edozein lan jokatu behar du, erlazionatu behar da espazioarekin modu gordin batean, eta ariketa handi bat da gainera okelan erakustea zentzu horretan, ez, espazioak alde eta kontra egiten duelako, simplemente, landu behar den gauza bat da, ez?
Eta orduan, hor bat zegoen, bai pantaila egoera horrek edo bai ematen zuela, bestalde nola demokratizazio bat edo zabaltze bat bai iritsi zarela edo zein lekutara, baina zen modutan, ez? Eta gero, hartzaileekin ere bai, bada guk beti izan dugu nola ere bai, okela nola, afera moduan ulertuta, hartzaileak ere bai, pixka bat zabaltzearen beharra, ez? Arte garaikidearen pixka bat hartzaileak zabaldu nahi izate hori, eta bai kontzertuak eta inaugurazioetan jartzen genituela, eta pixka bat, eta berbaldien ideia ere bai askotan zen, hartzaile mota ezberdinetara iristeko, ez? Eta, baina, bai egia da, okela bezalako espazio batean nahiko espezializatua dela, ez? Hartzailea, eta, zaila egiten zaite hartzaile eta hitz egitea, zaitik, zaberdina satxarekin joatea erakusketa bat ikustea, edo nire gurasoekin joatea, ez? Arte garaikideaz gehien batari garenean. Igual nire gurasoek botoi hori eta nola pizten eta itzaltzen den eskertuko dute. Ezakiz eskultura ikustea baino. Ez gutxi etxi, zure gurasoak. Ez, nahiago izango dutela. Bai, dakit, nik uste dut nahiko txarra naizela ere hartzailearen paper horretan jartzen, nahiko objektiboa gara ez, eta kostatzen zain niri jartzea. Ez dakit, gainera, uste dut jende askorentzako, eta ez bakarrik artean, baizik, arte bai edo gauza, sorkuntza gauzetan, eta baita, ez dakit, beste esparro batzutan ere, batzutan zaila dela jakitea hartzailean nora bere ganatu edo zer demontre egin, gauzak zabaltzeko, edo lortzia norbai joatea zure kontzertua, edo zure performantzera, edo zure mobidara, ez? Ni pertsonalki nola hanka bat daukaten zuzenezko ikusentzunezkotan eta gauza hauetan, batzutan, lortzen duzu beste nola baiteko jendearekin, eta ez dakit, nik azkenengo proiektu batean, zala, planetarioan proiektatzen zen ikusentzunezko lan bat, musikari batekin, Pablo Zaratiegirekin, hor, pixka bat, musikarekin, eta, beste moduan zen, ez? Baina nik uste dut hor, sartu niela ikusentzunezko bat zela, garaikidea, eta nahiko askatua dena, eta nahiko marziana da, baina, hori erentzi zuten, baina nola da, rollo musikarekin eta irudiak eta ez dakit zer, jendeak azkenean, ez dakit, gero, uste dut berez jendeak, berak uste duela, baina askoz ere gehiago ulertzen duela, eta azkenean ematen duzunean hartzen duela, eta gustora hartzen duela, ez? Azkenean askotan dela arte garaikiaren kontekstu hori edo, pixka bat nola jarri izan den, ez? Guzti hori. Horrela, besterik gabe. Eta aipatzen zen dutena justo pantailena eta movida guzti hau, nire berdintzu pentsatzen dut. Uste dut dala azkenean jarri nahi izatea beste guztia lan jakin batzuen jatorrizko medioan, ez? Osea, como pantalla bada, hori ikusentzunezko bat ikusteko, edo netart, pantalla batean ikusi behar da, ez? Ordenagailu batean, igual zure mugikorrean edo dena dela, eta oso zaila dela ezer egitea, ez? Eta pixka bat, adibidez hor, sare sozialetan ere egon da, pixka eztabaida gehien bat musikariekin adibidez nola demontre egin, ez? Egin kontzertu bat, jarri alizateko, ez dakiz zer. Eta justo beste egunean nik aipatzen nun musikari batek egiten zuen berak egiten zuzenezkoak, elektronika moduko, ambient moduko bat, ez? Eta, festival asko egoten ari dira, eta horrela, ez? Orain online, eta musikari gehiene jartze dute igual kamera bat, beraien seta edo mailaren aurrean, kamera bat, pixka bat urrunago, pixka bat hor ikuslegoa balego, berari begiratzen, ez? Eta beste musikariak egiten zuna, eta beste musikari honek egiten zuna zen,
portatila zeukan, eta orduan kamera jartzen zuen bere esku artean, ez? Orduan, zuk ikusten zenitun lehenengo planoan bezala bere behatzak, eta gero portatilan bere irudia reflejatuta zegoen erdiburua, eta gero beste plano bat, beste kamera batekin, baina ere hurbiletik, bera hor nahigabe ari zela beste zentzumenei deitzen, ez? Pixka bat gehiago igual ukimena edo beste gauza batzuk sartzen. Claro. Ze ari gabe geratzen gara, pantailan ez dugu usainmenik, ez dugu ukimenik, eta horrekin batera zuek aipatzen zenutena espazioarena, niri oso garrantzitsua iruditzen zait, zeren, bueno, esaten dute orain, ez? Guk ere gure memoria eta kognizioa eta oso lotuta dagoela espazioarekin, ez? Lehen ustez, baino askoz ere gehiago, ez? Oso izaki espazialak garela. Bueno, nik uste dut animali guztiak, baina, ez? Eta hori somatzen dela asko ez garela konturatzen. Ni biltzen naiz errealitate virtualeko aferekin eta baitere, eta niritzako hasieratik oso aluzinantea izan zen, zeren, klaro, ja, buruari pixka bat engainatzen diozu eta bapatean espazio batean zaude. Digitala da, baina espazialki kokatzen zara. Zeren batetik zure begiek ikusten dute ja 3 dimentsiotan, eta horrek emate dizkizu gauzen sakontasunak eta kokapena espazialki, eta bestetik inguratuta zaude, eta orduan ja. Eta bapatean, espazio batean, naiz eta virtuala izan, espazio batean egoteak eragiten dizu esperientziarako guztiz. Osea, inkluso esperientzia hori gogoratzeko momentuan, nik flipatzen nun zeren oso ezberdin gogoratzen duzu pelikula bat ikustea, edo bideojoko bat jokatzea, edo errealitate virtualean ikusi duzun zerbait. Bapatean, benetazkoagoa da. Eta nik uste dut bakarrik dela espazio batean kokatzen zarelako. Eta espazialtasun bat daukazulako, eta bapatean zu hor zaude, ez? Hor. Eta zuk esaten zenutena zuk zaratza 3 pertsonekin ikustea pelikula bat, pareta baten, como tamaino batekin, zuk proiektua hartzen zutenean kontzientea zara, oso kontzientea zara fizikoki proiektzio hori handia dela. Ez dela zure etxeko pantaila txikia, ez? Eta nik uste dut, horre eman diezula espazialtasun hori uste baino askoz ere gehiago eragiten digula guri, ez? Izaki moduan, edo animali moduan, edo... Bai. Eta hor galtzen ari garela dena, pantailan. Bueno, super interesgarria iruditzen zait. Atera dituzue pila bat gai, sakonduko nuke haietariko askotan. Igual, amaitze aldera, zuek egin nahi duzuen sintesi lana agertu diren esparrotatik, zuen lana zen irekitzea meloiak eta zabaldu dituzuen. Ez, niri, igual, amaierako galdera bezala, eta badakite galdera honek beste orbita batzuk ere planteatzen dituela, ezta? Baina, hitz egin duzue pixka bat glitchetaz eta prozesuei hitz egiten usteaz eta tresnetaz eta Karo, makinek eta prozesuek, botek eta algoritmoek momentu honetan jarraitzen dut haien lana egiten, ezta? Momentu honetan ere, eskutuan dauden prozesu asko daude horratzean, ezta? Batzutan artefaktoiek, sortzen dituzten artefaktoiek ikusten ditugu, baina askotan ez, ezta? Guzti honetan, gizakia da oraindik sortzaile edo artista bakarra, makinei ere utzi beharko diegu, errekonozitu beharko diegu haien sortzailetza, norantza goaz, ez? Edo zuen futuroak norantza marrazten dituzue? Ezakit, nietzako, begia da, honetan ja rapatzen duzula, que no tengo ni idea. Baina, gauza, sortzea, oso zabala da, baina artean niretzako sormen artean dago intentzionalitatea dago, ez? Tartean, eta ezakit noraino dagoen garatua inteligentzia artifiziala edo guzti hori, baina nire ustez, ordenagailu bati oraindik zuk esan behar diozu, naiz eta berak egin, zuk esan behar diozu, ez? Eta zu zara, zentzu horretan nire ustez, ezakit, autoria den edo hori nire ustez oraindik gizakiarena dela, ez? Eta horre, da zeo zer nire ere bai askotan ezakit, zalantzak eta hau ere bai ezakit, baina
batean ja, ez teknologiari begira, baina bai badu hor sortze edo autoriaren horrekin lotuta pixka bat ere bai, ezakit, norbaitek hartzen duenean, ezakit berdinte tribu edo ezakit noren lana eta ez zuena berez egin arte lan moduan, baina zuk izen hori jartzen diozu eta batean hori pan eta beste zakitez. Horrek niri beti sortu izan dit alako zalantzak edo ze puntutaraino eta nire ustez pixka bat autoriaren horrekin, ez? Uste dute lanetan bai egon behar duela intentzionalidade bat, ez? Zertarako egine izan den eta bueno, nire ustez oraindik urrun gaudela edo zakit igual ez, baina igual ez, baina uste dut oraindik gurea dela edo egilearena edo teknologia oraindik tresna bat dela. Bai, ni behintzat nahiko garbi daukat, zuk esaten zuen intentzionalitatearen asunto horrekin bat nator eta gainera makinek ez dute agentzia. Ez dute agentziarik ez, eta nik uste dut ez dakite inoiz izango duten, zeren bueno, hor teknoutopikoak eta esate dute baietz segituan izango ditugula bere kabuz pentsatuko duten makinak eta baina nik uste dut oso zaila dela eta akaso ez dela gertatuko, ez? Incluso. Nik uste dut bai hor gauzak bereizten alditugula batetik guk nolabait ni bat nator nolabait kolaborazio bat egiten dugula makinekin, baina kolaborazio bat dela elementu askorekin, ez esan nahi dut. Nik askotan adibidez, prozesinen eta egiten dudanean programa bat, askotan guk elementu random batzuk sartzen dituzu, zeren azkenean halako lanekin zuk egiten dezuna da, sistema bat sortu, eta gero esekutatzen duzunean programa nolabait, elementu ezberdinak sistema horretan jokatzen duten nolabait esateko. Kasu honetan izan daiteke, ez dakin nire kasuan askotan musikariekin lan egiten dut, eta orduan musikak berak eragiten dio irudiari, eta orduan nik osatutako sistema horren barruan musikak gauzak aldatze ditu, nik ez dut kontrolatzen. Hori, eta bestela ere askotan random edo pixka zoriazko elementu batzuk sortzen ditugu eta elementu aleatorio hoien arabera sistemaren barruan gauzak sortzen dira, ez? Orduan, nik uste dut hor, bueno, norbaiti ez usten ari diogu hor lan egiten. Nolabaiteko kolaborazioa da, baina igual zoriarekin egiten dugun kolaborazioa da. Bai, lehen aipatzen genuen gauza bera da, guk tresnari usten diogunean gure bidea baita ere markatzen eta prozesuari usten diogunean, bueno, kolaborazio bat egiten ari gara ere materialarekin, ez? Nire ustez. Gainera, bueno, askotan ere kolaborazio bat egiten ari gara, software hori garatu duten, zeren kasu honetan software irekia da, jende asko sartu du eskua, egundaka programatzaileekin, eta inkluso ordenagailua bera fabrikatu duen txinatarrarekin ere ari gara kolaborazioa egiten, ez? Baina, bueno, horrek ez du esan nahi, makinek sormena edo sorkuntza almena dutenik, ez? Gainera hor badago beste gauza bat dela, azkenean beti ikusten ditugunean adimen artifizialak egindako lanak eta guzti hau, bai? Hor beti dago pertsona bat, gauza zehatz batekin elikatu duena, aldaketak eragin dizkiona pertsona horrek nahi duena lortzeko, eta gero gainera badago azkenengo lan bat dela sortu diren emaitz guztietatik aukeraketa, bai, aukeraketa esaten zenuna intentzional bat dago, aukeraketa bat dago, eta orduan gero esatik zute ez begira, hau adimen artifizial batek egin du. Eta gainea, gehitzearen, ez da pertsona baizik da pertsona asko izaten dira, eta lan oso prekarizatutan, ez? Osea, guztiak, nik ezagin nola funtzionatzen duen, ez? Baina bada,
azken aldian atentzio desiente jartzen ari da gai bat, esan ez, hau ez da ezer estetik sortzen hemen, daude esklabizatutako langile asko daude hori albidetzen. Bai, hori gehiago ematen da nik uste dut, adimen artifizial komertzialetan eta erabilera jakin batzuendako, askotan, bueno, behintzat obra grafikoa sortzen danean, artistak berak, badago oso gauza interesgarriak, artista batzuk adibida bere artearekin elikatzen adimen artifiziala, gero bere artearen bertsio berri batzuk sortzeko, eta bueno, hode gauza interesgarriak, baina bai, hor dago kriston lana, atzetik igual hori zuk esatezuna. Egun, modelo jakin badia egina erabiltzen baduzu, askotan kolaboratzen ari zara, Flickrren bere garaian, copyleft moduan, bere argazkia jarri zituzten milaka pertsonekin, zeren enpresa horrek, baimenik gabe, copyleft zirelakoan hartu ditu argazkiak, montatu du modelua, eta zuari zara, eta, bueno, ja hor beste batean sartzen gara, baina, bueno, ikustu duela gutxi, batzuk atera ziren, titular batzuk atera ziren, eta nik uste dut bai euskeraz bai gaztelera zirela, adimen artifizialak eta Googleek lortu dute ez daki zer. Eta nik ergatibo hau, hemen zergatik, ez? Googleek adimen artifiziala erabiliz, lortu du. Hor ez dago, gainera, bueno, ez dago agentziarik eta nik esan bezala uste dut, ez dela, ez dakit helduko den, nik uste dut ez dela. Irati, Sahatxa, plazer bat izan da, lujo bat izan da, ez dakit, azkenengo ideiarik, etorkizunari begira, interesgarria izaten jarraituko du sormenak inguru teknologizatuetan? Bai, bueno, jo ustez bai, ez, oza, iritsiko dela momentu bat, liburuarik sortuko zuena, eta benetan esako garela ikusten, bidez zer lortu daiteken. Osea, ja, pasatzea, urrengo, hau, bakarrik oso mugatuta, arte interaktiboietara, hori teknologiak dago. Bai, nik uste dut ere, ez dakite, internet eta sare sozialak eta guzti hau, azkenean teknologiari edo teknologi berriei esker daukagu hemen, kriston sorkuntza fokoak izan direla eta direla, ez? Eta hor estilo berria sortu direla bakarrik izan memeekin, hau dela beste gai bat da, baina bakarrik izan memeekin, eta estilo motak eta gauza ezberdinak hor kriston sorkuntza dago, ez? Orduan, bueno, nik uste dut askotan teknologi berriak edo datozen gauza berriak, ez? Egite dutena da, igual, apurtu pixka eta horretik jarritako hainbat gauza, mugikorrek kamara zutenean, batean, bumba, ez? Edo zeinek egiten alzun argazki bat modu konkretu batian ez dakiz zer, orduan, badoaz nolabait gauzak apurtzen, gauzak sakabanatzen, gero hori berriro bildu behar da nolabait, osea, prozesu ezberdinak sortarazten dituzte, baina sorkuntza beti dago, nik uste dut ezin dugula ekidin, ez? Eta gainera jendeak askotan segituan harrapatzen dio buelta, ez dakit gazte jendek askotan ikuste dutu, harrapatzen diola buelta, eta batean ari dira gauza batzuk egiten oso kreatiboak, ez, nire ustez. YouTubeen jartzen mazea dago, sorkuntza dago bor, ez dakit. Eta gainera hori gehien bat, eta inkluso, ez dakit, edo TikToken berez, nik askorik ez dut ikusten, baina tresna beri hori erabiltzen dute, eta gainera egite dituzte gauza sorkuntzak, eta gainera gero batzuk, sartze dizute hor politika modu oso fino batean, eta bueno, denetarik ez. Hemen utziko dugu gaurkoz, mila esker iruroi, benetan klase zoragarri bat izan da niretzako, eta bueno, itzen dugu berriro ere. Bai, oso ondo, Vale, mila esker. Eskerrik asko.